Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, ahaztu Blue Monday, ahaztu urtarrileko aldapa emozionala, ahaztu aste arteetako nekea, gaur urteko egunik garrantzitsuena da. Gaur urtarrilak 16, kroketen nazioarteko eguna da. Egia esan ezin dizuegu kontatu noizkoak diren kroketak. Batzuk diote Luis XIV gorteko sukaldariaren ideia izan zela 1619an eta beste batzuek Monsieur Escoffier sukaldaritza klasikoaren sortzaileari egozten diote asmakizuna 1888an. Baina inork ez du zalantzan jartzen kroketa frantsesa dela. Ez dago kroketa bezalakorik. Zure urtebetetzea da? Kroketak ospatzeko. Triste zaude? Kroketak egun alaitzeko. Haserre zaude? Kroketak baretzeko. 2 orduko irratsaio bat egin behar duzu zuzenean eten aldirik gabe 2 lankide petralegin? Kroketa, merezi duzulako. Eta utzio gainea. Isilik egon behar. Bai, beste gitzeok. Oide okerrena. Gauza gutxi egongo dira, kroketak bezain beste gustatzen zaizkigunak. Abesti batzuk, literatura apur bat, ardokopa bat eta askatasuna. Eta hoiei helduko diegu saioari hasiera emateko. Musikarekin hasiko gara gaur kroketaren eguna izateaz gain, The Beatles taldearen nazioarteko eguna ere badelako. Urtarrilaren 16 aukeratu zuten Cavern Clubaren inaugurazio eguna delako. Eta zer da Cavern Club? John Lennonek, Paul McCartneyk, George Harrisonek eta Ringo Starrek debuta egin zuten kluba. Ez dakit Cavern Clubeko kroketak goxoak diren ala ez, baina tabernak arrakasta duela ezin ukatu. Queen, The Rolling Stones, The Yardbirds, The Kings, Elton John, edo The Who bezalako taldek bertan jo izan dute. Eta lotura, The Beatlesen Let It Be diskoko ekoizlea, Phil Spector, gaurko egunez zendu zelako. Estatu Batuar musika ekoizle, musikari eta abesti egile izan zen Spector, agian pop musikaren historian eragin handiena izan duen pertsonetakoa. 1960ko hamarkadan The Ronettes, The Crystals eta Aikan Tina Turnerrentzat abestiak idatzi zituen. Eta esan bezala, The Beatlesen Let It Be diskoa ekoitzi zuen, baita John Lennon, George Harrison, Leonard Cohen eta Ramonesen diskoak ere. Baina omenaldirik ez Phil Spectorrentzat. Talentu duna izan zen bai, baina bere bizitzako azken 12 urteak kartzelan eman zituen. Izan ere, 2003an Lana Clark aktoreari ahoan tiro bat jo eta hil egin zuen. Akusazioak aurkeztutako frogen arabera, Spectorrek 5 emakume mehatxatu zituen pistola batekin 70ko hamarkadatik. 5 kasuetan, Spectorrek sexu harremanak nahi zituen, baina emakumeek uko egin zuten. Ez da. Gaur da larun bata, gauari zu ematera aterata, titipuntak ere, musikaren erringoran dantzan daude, beroa baino ez atxaz pegatu nigana mesedez, nahi dudanean bai, ta utzi bakean ez baldin badut nahi, eta zurekin goxo egon nahi. Begira, kroketak jateari utziko nioke, berdintasuna bermatuta dagoela ziurtatuko balidate. Baita geuk ere, begira, hildo horretatik agian gustatuko zaizu efemerideu, gaurko egunez 2006an Ellen Johnson Sirleaf Liberiako presidente izendatu zuten. Afrika osoan estatu buru izatera hauteskunde bidez iritsitako lehen emakumezkoa izan zen. 2011an bakearen Nobel saria jaso zuen Leima Bowie, Women of Liberia Mass Action for Peace elkarteko kidearekin eta Tawakel Karman kazetari, ekintzaile eta politikari jemendarrarekin batera. Self-mythology, I am no mother, I am no bride, I am king. I am no mother, I am no bride, I am king. That a woman is a changeling, always shifting shape. Just when you think you have it figured out, something new begins to take one. Esan dugu liburuak kroketak bezain beste gustatzen zaizkigula, ez da? Entzun, gaurko egunez, 1605an Miguel de Cervantesek
On Quixote mantxakoa bere eleberri ezagunen lehen edizioa ateratu zen Madrilen. Eta gaurko egunez jaio zen Mikel Hernández Abaitua Gasteiztarra, euskal idazlea, batxilergoko euskal hizkuntza eta literaturako katedraduna eta euskal filologian doktorea. Baita Susan Sontag ere, Estatu Batuetako idazlea izan zen, eleberrigilea, filosofoa eta saiakeragilea, baita irakasle, zinema zuzendari eta gidoilaria ere. Gora, Susan. Susan Sontag, I love you. In Kurtzworth Pope, it's hard to say. Eta efemerideekin amaitzeko kointzidentzia gaizto bat. Gaurko egunez, 1945ean Adolf Hitler bere bunkerrean, Führer bunkerrean ezkutatu zen. Han hilko zen urte bereko apirilaren 30ean. Eta gaurko egunez jaio zen Edith Frank, judutar alemaniar errefuxiatua, Otto Franken emaztea eta Anne Franken ama. Edith 1945eko urtarriaren 6an hil zen Auschwitzen, Hitler eta bere jarraitzaileen erruz. Badago Auschwitzen esaera sarreran esaldi bat honako zerbait dioena, bere historia azten duen herria errepikatzera kondenatuta dago, beraz ez ezagun inoiz ahaztu. Eta historia ezazteko, hamarkada batzuk atzera egingo dugu gaur. Zehazki, Altzako etxe batera bidaia 60ko hamarkadan egingo dugu. Aintzane Kortajarena eta Maite Errarte etorriko zaizkigu. Eta entzun duzu goiurirena hotxa, ezta? Azken asteetan jendeari hainbat osasun arazok eragin dizkien hiru birusen inguruan argi apur bat jarriko digu Izortze Santinek, Euskal Herriko Unibertsitateko biokimika eta biologia molekularreko irakasle eta igartzaileak. Eta baimena ematen badidazue, barrenak gustuko ditut gaur. Izan ere, ZIS inkesta etxeak egindako azken inkestak, hau bete hortzutzi nau. Entzun, antza denez, gizonen 44ak uste du berdintasunaren sustapena urrunegi joan dela, eta orain eurak direla baztertuak. Noski goiuri, baimena ematen dizu, badaukazu baimena, noski. Gaiaren inguruan arituko gara, eta inkestaren beste ondorietako batzuk ere aztertuko ditugu. Eta arkakusorekin hitz egingo dugu. Zertaz, ideiarik ez. Urtarriak 16 ditu gaur eta asteartea da, ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete, egunon! Grazia egiten digu jure izan baimena ematen badidazue. Baimenik ez duzu behar, gu baimena eman beharrik ere ez daukagu, eta zera. Zuekin jaun Andreok, Julen Goiketxea horbe oso egunon. Aita zuei ere. Zuekin Goiuri ezei zarandi egunon. Egunon. Hau da Omarka, eta izketan ari zaizuena Uinigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 7 eta 3 du, urtarriak 16, goizak 10 eta 4 segundutxo batzuk pasata, gu hemen 3 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan gogoz eta Blue Mondaya eta aldapak eta bestelako kontuak atzean utzita, kroketa batera gonbidatzen bagaitu zue, are hobeto, nazioarteko kroketaren egunean, ongi etorri bigarren kafera. Naiz irratian zarete!
Ba, hementxe gure txatari begira jarriko gara goiza abiatzeko, Spidermanderrek aupa, Maialenek egunon, Indiok errek egunon gaztiak, Gorkak egunon, gora, kroketak ole, Maialenek dio, kroketa taper bat daka izozkailuan, dakat, esan nahiko zun, edo goiurik daka. Nik ezauket. Ba, Maialenek izango du. Gorka dio, goiuri, ardoa edaten. Ardoa edaten? Ez, ura da, baino ardo kopa batean. Bai, baino gardena da, ardo kopa batean ere ura da niteke. Kroketa oberenak Txil Tabernan Hernanin eta Tolosan egokin. Hombre, hori ezagutzen duzunetik, Gorka, egia da Tolosako kroketa honena egoki dela nik ere esango nukela. Ez dute Hernanikoa topatu. Baina, seguru nago Donibane Loitzunen edota Bakion, ba, sekulako kroketa honak daudela. Beraz, ba, ez dakit, igual, Euskal kroketaren ruta bate antolatu behar dugu, eta ez, rutak ez moduko da, baina kroketaren atzetik. Indiok errekora kroketa nire maite duta da, dio Gorka, ke garai baten kroketa fest egiten zan Zumarragan, txosnetan, kakaintzonak antolatuta. Gaur irekiko da, Sagarotegi sasoi berria, badator sasitxiotxe. Maialenek dio agur bero bat, Goiuri eta Juleni, por cierto. Niri ez, vale. Oso ondo, Opo, Maialen. Vale, Maialen, ondo. Gaur ezkiala ikusiko eta dio, egia da. Maialenek aste batzutan, zera, jai hartu digu. Partitura asko dauzke ikasteko. Beraz, Maialen, hasi jipi, digitatzen eta txukun ikasten. Haupa arkakuxo dio Spidermanderrek, nekane hartzela egunon, jo inigo ze energia, bai, egia esan, bastante nabil, bai, bastante tope nabil. Eta Maialenek ziurtatu digu, kroketa taperra dakat, beraz, bueno, ba elkar banatu nahi baduzu ere. Urrena etortzen zarena, Maialen, estimatuko ditugu. Bueno, goza esan ditut, azkenekoan ekarri zituen alako pasta, croissantak, napolitanak eta ez da gizen mordoa, aste bete irauntzuten. Kroketak ez dute emiste iraungo. Oso ona zeuden, horrekin ez du esan. Baina, ulertu dizugu, bai. Goiuri, nire lagun batek horrela egiten zuen ez dula behin, bai, Goian bego. lurrarin bekio, bai. Puta deitzen dio maiz, da kolpatzen du bortizki. Inigo zu bixar ikusiko zaitut eta egia da, hemen ikasi behar duena nina, egia da, ai, ufa, Maialen, bale, bai, gaur etarte bat hartuko dute, ze, ostras, astea intensito jundata. Bai, Maialen teia biden ere piano irakasleare bada. Astea intensitu junda, aste artean. Esan du. Aurreko. Vale. Klasetik klaserako astea, ezta? Esaten duzu, vale. Talabazan edo ez bazan, Rapunzel bizi den dorretxoan, beti egiten du hotza, inoiz ur jauzi hori da. Maite duten tartari heldu barko diogu, energiaz gainera. Julen goiko etxarbego zozeina zure maite duta. Ba, energiaz hasiko dugu, ze hasi da, Inigo, hasi da, errepideko txirrendularitza denboraldia, urteroko komentarioa da, data hoeta, baina Australian. Atzo bauke mole marenera ikusi altzen nuen. Irten orduko, artista. Azken denboraldia dagoela uste dut, eta honek dena emango du. Ba, horixe alde batetik hori, hasi dela errepideko txirrendularitza, asteburuan ba, emakumezkoak ikusi ditugu, Sara Gigantek irabazi du, Down Under itzulia, gaur gizonezkoetan San Wellsford lehen etapa, beraz, ba, amaitu da, basamortuko zeharkaldia, ziklokrosa izaten da negua, baina, ez du berdin berotzen, lokatza hotza egoten da. Hori da, lokatza hotza egoten da, eta ordu betean amaitu egiten da. Ez da galde bizaitela Gorka Izagirreri, aurrekoan ormaizte egin eramantzuten lokatz mordoa, Giro ederra. Maiot berriak estrenatzen, baina kofidiren maiotatzen ikusten, Julen. Babeslea zer izango zen, beste lokatzekin. Hori alde batetik, eta bestetik, maite dut baita ere, norbaiti zerbait esaten dio, espero ez duen zerbait esaten diozunean, normalean zentzu honean, eta sorpresaz harrapatzen duzunean. Adibidea jarriko dut. Iragan ostiralean, ordizian Star Blues taldearen kontzertua izan zen, eta Star Blues taldean bateria jotzen du Unai Lopetegi. Uste dut, ausartuko nahi izatera, zarauztarra dela, baina nik ere ala esango nuke, bai? Urteak daramatzala Goierri aldean bizitzen. Eta duela 15 bat urte gutxi gora bera, niri orduko irakasleak esan da, erosinion, bateriako kaja bat Unai Lopetegiri, eta lehen ostiralean esanen, kontzertu horretik ezen, gero bota behartzi bat, gogoratzen ote den edo, eta kontzertu bukatu zen, eta joan nintzen bere gana, eta esan nion, Unai, iez ez goatuko, baina, oindala 15 bat urte, kaja bat erosinean ikiri. Eta geratu zen horrela, begiak zabal egin da, eta ze kaja, eta esan nion, ze kaja zen, eta horrein dibizi alda. Eta baiet esan nionean, orduan hartu zuen, poza hundiena. Orduko kaja hura, bere sinadura eta dena zeraman kaja bat, egia da,
Oraindik bizi da, orain ez dut erabiltzen, baina bizi da, eta berari ilusio handia egin ziola ikusi nun, eta begira politi izan zen. Bueno, epatu zunean Zarauztarra eta bar, Unai Lopetegi, Jesus Mai Lopetegiren zerbait alda. Bakaso bai, hor ez du bai ez tapenik egingo, urra handi xamarretan igual sartuko gara, baina begiratuko du. Bai. Ez dakit, bai, hor familia musikari anitza da, Lopete gitarrena, eta ez dakit, bai, ikertuko dugu. Izan gaitezen ordera garena, dantzatu askera ez txarren beste. Juri ez eizarandia, zein da zure maite duta bide batez gure urrengo gonbidatu esan bar diegu eurei ere eskatuko diegula maite duta, beraz, az zaitezte pentsatzen, zein den zure maite duta, eta bide batez norbaitek balin badoka ez dularentzako horrelako zait jaraberen bat, edo zerbait Goiurirentzako eskertuko du, Goiuri... Gusturari da, Bai, gusturari. Iritsi baltzara inoterietara. Ez dakit nahi dudan ere. Nahi hau ez ez. Ai, ama. Zer da, hau. Hogeita mar egitea. Gogorra da, Gogorra zela. Etzen idaten esan, etzen idaten abixatu. Guk hogeita marra saltatu egin genitulako. Genuen buklean berri basita. Saltatu ez dakit, aztu gintzaizkin iri behintzaten. Urrutik geratu dira. Zein da zure maite duta, Goiuri? Nere maite duta da zeharo oker genbiltzala inigo. Ara, hortan ere bai? Hortan ere bai. Duela urte bete guk egin genuen porra moduko bat. Esan ez, Igotaren urrengo irabazlea zein izango zen. Ara. Igot da, sarien saria, dela Emmy, Grammy, Oscar eta Tony sariak, lau sari horiek irabaztea. Eta hori oso jende gutxik lortu du, ustet 15 bat inguru direla hori lortu dutenak, oso zaila delako, bai zineman, bai antzerki gintzan, musikan eta telebistan aritzea, eta aritzea gainera duin, horrela saria irabazteko moduan. Eta orduan porra egin genuen. Eta esan genuen, nor iruditzen zitzaigun guri izango zela, Igota irabazten urrengoa. Eta ez dugu asmatu. Nik ez dut gogoan ere ze esan nuen, baina. Hainbat izen aipatu genituen, hor bazen esango nuke Adel aipatu genuela, pentsatzen genuela urrengoa Adel izango zela. Celine Dion aipatu genuen, ez atzo, gugula logo xo ginela Emmy sariak banatu dituzte estatu batuetan, eta Elton Johnek Emmy bat irabazi du, eta beraz orain Elton John Egotaren irabazlea da. Eta ez zegoen gure kinieletan. Beraz, Elton Johnek merezi du noski, sari guztiak merezi ditu, eta posten naiz, hor nere maite duta alde batetik Elton John, eta nere bigarren maite duta, zeharo okergen biltzara inoa. Isilik erori zinen, ta orain hemen, isiune hau zaintzen, ta orain hemen, isiune hau zaintzen, enuen jakin hobeto egiten. Nik nire maite duten xestoan gorreta ditut batzuk, eta horietako bat, asteburuak berak eman didana. Gogoan dute, hasi nintzanean pirauarekin duela 3-4 urte pixka serio xamar, eta eskimotaje ikasten, eta lagun batek esan ziala, badabiltza, Aitor Goikoetxea eta hauek olako ur bizitako ikastaro batzuk egiten, eta nik artean pentsatu nuen, pakin utziak, ur bizik, eta saltok, eta olako erok egiten, ezke hasikoia gara jontan bizitzan, eta alaxe pentsatu nuen, egia esan. Asteburuan ibili gara, bai errobi eta bai bidasoa etxalarreti barrena jeisten, eta hor urjauzitxo batzuk, eta rampatxo batzuk, eta rulo batzuk, eta egia esan, oso natural iritsi den zerbait da, baina egia dela oso urte gutxi espero nuela hori etzela gertatuko, eta oso gustora, eta egia esan, Aitor eta David irakasleekin, sentitu dut, oso irakaskuntza orekatua duen jendeak ematen duen plazer hori, ez? Guazen ondo pasatzera, guazen konfor egoeratik pixka bat ateratzea, hemen, gauzak pixka bat korapiatzen hasten dira, baino, arriskuaren mugare garbi eukita, segurtasun neurriak hartuta, azalduta, arrisku gehiena hemen da, igeri egin barko duzula pirabatik aterata, eta egia esan, oso zainduta sentitu dut nire burua, bizpairu ibili gara asteburuantziar ikasten, eta egia esan gaitasun hori ez, norbera zaintzeko, erakusteko, ardura zaritzeko, eraberean, pixkat abenturari lausotasun pixkat emateko, eta
oso aberasgarri izan da, egia da errekan 5-6 ordu pasatzeak ematen duen askatasun hori ere aspaldi enintzen nahi luze ibiltzen uretan, eta... Askatasuna ditzen zaio hotzari orain. Egia esan... 5 ordu errekan ibilita. Igandean hotz pixka pasaen, bai. Bai, neoprenoa pixkat hautsi nularu matean, eta igandean, korre egiteko mailekin jo nintzen, eta alago batean pixkate freskotasuna nabaritzen, bai. Baina horixe maite dut, Kayak Basque Countryko lantaldeak antolatzen dituen ikastaro, batzuk oso erresak, batzuk bidasoa ibaia zati erresenean jetxi eta udara giroan edo egiten dena, hori egin izan dugu irratiko kideok, Aitor Goikotxearekin, eta egia esan oso gauza edarrak egiten dituzte, eta euren pasio hori, urarengatik eta ibaiengatik duten pasio hori ondo trasladatzen dute, eta eurentzan ere maite dut, ze esan da bezala gozagarri izan da, eta eskertuta. Eta gure gaurko gonbidatuak ere agurtu behar ditugu, Aintzane Kortajarena eta Maite Arrarte, egunon bioi. Eman dizu denbora maite duta pentsatzeko? Nei bai. Ni jo segi esan. Bueno, bazo hasiko zara orduan? Bale, ondo. Zein da zure maite duta? Nire maite duta da alibio sentsazioa. Alibio sentsazioa, jutezaren mendia da kiston bera iteunen, eta iristezea punta eta ize freskoak ematizun sensazioi, gehatzezela 5 minutola, kiston agusto, eta kutxina apetitzizuna dara berriz geistea bero guztiakin. Edo negun, baita omendin, eozein lekutan, kristonotzakin eguzki izpioa sartzeala, eta hor goxo batizu gogoa 5 ordu hola mantentzeko. Edo kriston kirol pilain etxe iritsi eta sofan botatzea. Kriston alibio sensazioi netzako da topa bat. Edo egarri zarenean ura edatea? Hoi da, bai. Sentsazio ona. Egarri zarenean uda edatea eskutan mendian iturri batetik ura hartuta. Itzako da, eskuartean ura hartuola gatilluaren moduan jarrita eskuak, eta edanda hori da top. Pentsatzeko denbora pixkat eman diogu, baina ez tegit. Prestatu duzu, bai? Bai. Nereare Aintzanen hildo berendi joa eta esango dut lasa ibiltze hori dala nere maite dute, ez? Azkenen ze asma egote hori. Beti presaka ibiltze bai naiz, alde batetik bestea, eta, hori. Azkenen batzutan ze garrantzitsuan aspertzen jakitea, ez? Ez dakigula eta garrantzitsua eta ondo etortzen zaigu aspertzeare. Eta sofan botatatea eta horixe. Bida, alaxe hasi genuen urtea, zinemaldiaren aste hartan, ez dakit, demoraldi berriarekin ari ginen, hasi berritan, eta Edurne Azkaratek eman zigun olako korte bat, gero pixkat viralizatu zena, eta zan, oda bat egin iziola asperdurari, hori bazela aldarrikatu beharreko zerbait, eta horre oinarrituta, oda bat asperdurari, eta datorrela behar duenean, eta behar duen moduan asperdurak berak. Aurrera egingo dugu, gure gonbidatuak segituan aurkeztuko dizkizuegu, behar bezala, baina maite duten tartearekin behintzat, amaitu dugu, eta goizeko 10:00 puntu-puntuan ditugula, goaz aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Goiuri esan dizu Maialenek te berdea, zainmina eta limoia, hori dala behar duzuna, zure eztul girori sendatzeko. Bai, txiki bezala. Momentu bat ezaztu egin naiz, parkeko soinuetaz, dudarik egin ezin zenean, abesteko beharotxaz, ez jakiteak, zaila erraza bihurtzean, iraieko igande batean, itxaso etxera bueltan. Erdibana Toyota zarrea, zenbat aldiz okerreko irtera, elurra bide... Elementu ezberdinek islatu dezakete zerbaitek izan duen bilakaera. Elementu hoien igadurak bilakaera mota bat iradoki dezake. Elementu ezberdinek denboran leku horretan izan duten presentziak edo garrantziak beste bilakaera mota baten berri ere ematen digu, baita elementuen eraldatzeak ere. Informazio ematen digute lekuaren inguruan, lekuak jasanduen aldaketaren inguruan, eta kasu askotan, baita leku hori kokatzen den inguruneko gizarteak izan duen bilakaeraren inguruan ere. Egiazkoa zaizun guztiak, eman ohi duen minaz,
soi kontatzeko gai, egun batean hautsi izango naiz, kaleak luzeta. Orain arte leku jarri dugun lekuan, altzako etxea jartzen baditugu, elementu hitza erabili dugun lekuan, etxeko objektua jartzen baditugu, eta 20. mendera egiten badugu, segidan izpide izango dugun liburuaren arrastoan kokatu gaitezke. Altzako etxe batera bidaia 60ko hamarkadan liburua ondu dute, Altzako historia mintegiko eta Arantzadi zientzia elkarteko etnografia saileko kideek. Altzak 20. mendean bizi izan zuen eraldaketaren testigantza moduko zerbait izan daiteke, baina honena, liburua egiten modu zuzenean parte hartu duten gure bi gonbidatuei galdetzea izango da. Bigarren kafera hurbildu zaizkigu, jada agurtu ditugun, Aintzane Kortajarena Alejos eta Maite Errarte Zurutuza. Egunon berriz ere? Egunon zu ere, bai. Orain, ez dakit, lan hau egin ostean, zuen etxeko tresnei modu ezberdina begiratzen diezue? Bai, ez? Igual, bai, egia esan. Edo konturatzen geha bintzat, emoziora maile diela baita ere, eta gure identitatea eta gure komunitateko ere, eraikitzen lagundu izan diola jendeari, bai. Eta askotan momentun ez diozula garrantzia bat ematen, berez baduna, ez da? Eta zure egunerokotasunen ezinbestekok diala gauza asko. Kafetera hoi, egunerokotasunen behar dezula, kafea iteko, eta ez dakazunen ohartuko zehala, ez daukazula. Eta ze beharrezkoa zan. Nik uste hortazo hartzea oso garrantzitsua dela. Eta denakin, ez bakarrik gauza oso puntualekin. Hori da, objektu soilez aratagoko objektuak direz, eta bestela liburuak berak egiten du horren lekukotza. Ez dakit, etxeko tresna zehatz bat zuen inguruan bakarrik, edo etxeko edozein objektuk eraman gehitzak etxeko edozein objekturekin egin dezakegu bidaia bat, Maite? Nik uste dut baiet, ez da, bakoitzak bere maite dut objektua izango luke, eta hortik, bakoitzak bere historia sortzen du eta kontatzen du. Bai. Nola iritsi zitzaizuen egitasmo hau, nola izan zenuten proiektu honen berri? Proiektu hau da, esan bezala, elkarlan bat, Altzako historia mintegi eta Arantzadi zientzia elkarteko etnografia sailaren artean. Betidanik izan dugu harremana, bi entitate hauen artean, izan ere, baditugu bazkideak Arantzadikoak direnak, eta baita ere Altzako historia mintegikoak direnak. Beraz, Altzako historia mintegiak, 87. urtetik dara maki bilduma hau egiten, baina, urteak joan etorrian, helduak egin dira, edo jendea, joan zaie, eta erabaki zuten nolabait bilduma honi beste bide bat edo ematea, eta erabaki zuten, guri doaintzan ematea Arantzadi zientzia elkartari. Eta nolabait, ganbara bildumaren bidea akabatzeko edo, borobiltzeko, erabaki genuen liburu hau osatzea. Aintzane, Altzako etxe batera sartuko gine 60. hamarkadan, nolako etxeak topakutuko genituzke Altzan? Lan guztia da gero, nik esango nuke bastante etxe lehenengo okurtzaiten hitza remixa etortu zait burua, ezta? Alditu zaurkitu, gauza oso industrialak, objektu oso industrialak eta industrian sortutakoak, baina gero da aurkitu ditakezu objektu batzuk. Gure irudimen kolektibon igual daudela kokatuta 19. mendeen edo baserrin edo orduan bastante nasketa dago eta horrek de baita momentun Altzako testu ingurua zeintzan erakuste igu ez da. Bi munduen arteko simbiosi bat, ez dakit simbiosia da nitzo egokina, baina eta aldaketa baten berri ematigu, no? Nik uste nasketa guztioi dala oso esanguratsua. Bagoazen simbiosi horren alde zaharrera gutxi gora bera, nolakoa zen Altza, 20. mendearen hasieran gutxi gora bera? Landagunea totalmente. Zan, Altza izan zen herri burujabe bat, eta zan landagunea. Dena baserrik zian, dena sorok, zuaiztik, mendia asko, eta kokapenagatik eta bar, hasi zan industria, lehenengo industrializazioekin eta ikusi zan, paisaiatikan oso gertu, portu oso garrantzitsua da, eta hasi zan industria asko bertan kokatzen. Eta orduan, lehenengo lur obenetaritatik hasi zian, eta gero beste industrializazio prozesu batzukin, baita juntzian, beste igual hain egokik ez dian lurroiek bere ganatzen industria hau. Eta horren arira, baita urbanizazio prozesu batzuk eman dia, jende diruduna baita Altzako termino municipala zan, ze gaur bastante hautsita da, gaur egun Altza auzunea bakarri da. Baina termino municipala zan aspektu guztietan, igual etxek edo txaletak intzian, urbanizazio pixkat topago bat enontzan, gero beste hainbeste esparrutan, espazioetan
intzian edifiziok, denak ez dautzeiteun edifizio horiek obrerontzat biratuta, eta bastante, altzara juta alimaztea edo herrera edo inguru hortan, bastante remixa dago berriz, ze agian topatu dezakezu etxe bat superelegantea, 19. mendikoa edola, edo de repente baserri baten, dago, Casares, ez da? Bai, Casares. Casares kulturetxea, kulturetxea, eta da baserri baten formaduna, eta gero dazkazu edifiziok pila bat plantakok, diala, garai frankistanen dakoan, obrerontzat, ez da? Osa, bastante nasketa handia dago. Eta Maite, nola ezkontzen dira garai bateko landa eremu nagusi zuen altza hori, eta orain aintzanek aipatu digun prozesu hori, ez, industria etortzen da, horren ondorioz eraikin berriak egiten dira, nola uztartzen dira bi era hoiek? Aldan bezala eta beste hainbeste lekutan eindan bezala, ezta? Azkenen gaur egun ere ikusi daizke hori nik etxen bauzke, jaionizeneko berogailutako poltsa bat eta harekin jarraitzen dut eta ez azkenen danako atzera aldatzen eta aurrea dijoa eta laxi izan zan altan eta izango da beste lekutan baita ere. Ninda garmendu nahiko nuke dagoela liburun argazki bat, ez dakit, hemen kamera dago. Oso esanguratxua bai. Oso esanguratxua dela, ez dakit zehazki, urtetakok dira, baina horre guai goiz bezala 50 edo, eta da, gizon bat, bere idikin, meta bat iten, gizon gehiago daude, baina bat da oposatzen, eta atzen ikustezu auzoa, ikustezu industria gune guztia, ikusteitu edifiziok, eta nik uste oso esanguratxua dela, eta ondo definitzeula altzan aldaketa. Ikusten ari gara, irudia erakusten ari zaigu aintzane, eta irudia benetan da esanguratsua, eta esan du alde batetik, bi altza horiek ez, aipatzen ari garen eraldaketa honen aurrekoa eta ostekoa, gauza bada, eraikinak egitea eta industria etortzea, baina hor ere bizitzeko bi moduren arteko uztarketa bat bada, esan edut bertan zegoen jendea zegoen, eta gero bertara, industria horietara lanera etorri eta kanpotik etorri den jendea. Hori nolako uztarketa izan zen hori? Nik uste oso positiboa, ez? Gainea, altzako historia mintegin bertan daude, kide batzuk, zeinak beraien gurasoak eta beraiek ere, Estatu Espainolaren beste leku batzuetan jaio izan direnak, eta hala ere, izugarrizko nortasuna dute, ez, altzarekiko, eta atxekimendu ikaragarria inguru honekiko, eta ikusi nola uztartzen den, ez? Hori izan diteke, adierazgarria, nola baita. Eta bertan altako historia mintegian bertan nortasun hori izateaz gain daude aleginak, adibidez, naizta pluridentitate euki, beti euskeraz iten saiatzeia, denak helburu haman komun bat due dala, zebaik ez duela nahiten gaur egun hauzuna espazio hortan bakarrik iteue, lehen oztan, termino municipalan guztien horrek barne biltzeu, errera barne biltzeu, hainbeste espazio hantxe ez ezkitela burua etortzen, eta horrek guztiak helburu hamanko batekin iteu, testuinguru oso desberdinetako jendea batu. Gero de baita, testuinguru desberdintasuna ez da kristona, ze de baita hau hartu geha dala, bagian haurtzaron gauza hauek bizi izan ditun jendea, eta horrek de baita nortasuna elikatzeu. Hori da, pentsaliteke, horrelako landa eremu batera, bestela ere adibideak badaudelako, landa eremu batera industria etortzen denean, eraikin handia, jende askogo bapatean, nola baitere, landa eremu horrek bere duen izaera hori galdu dezakela, ez? Hori galduta geratu litekela, eta kasi landa eremu izan den bat, hiri bat bihurtu dela, akaso nortasun gehiagirik ez duena, baina hemen ikusten da, kanpotik etorritako eta bertakoen arteko, ez dakit, errespetua den hitza, edo behintzat, zaintza bat egon dela, bertakoa mantendu, eta etorri direnek, bertako hori ere, bertako iturri horretek edan dutelako. Gainera, altzatarrek oroar, aldarrikatzen dute beraien izaera industrial hori, horregaitik, hain zuzen ere, ganbara bilduma bera, zentratu da objektu industrialetan. Beraiek esaten dute, landak giroa ere izan zela, baina benetan nolabait altza mapan jarri izan zuena, industria garaia izan zela eta bertako industria. Ganbara bilduma aipatu duzu, Maite okerrezpago de 1988an sortua, eta hor, bada ez, Javier Kanteraren izena azpimarratzen da, zelan egin dute, bai Javierrek eta bai altzan Ganbara bilduman lanean aritu direnek?
Bueno, pentsa, Javier Cantera da, niretzako referente bat, asko maite nuen, duela 2 urte joan zitzaigun, eta bera izan zen bilduma hau bultzatu zuena, ez? Batik bat, altzako historia mintegia izan da elkarte bat, zeinak, ikatu duen altza dokumentalki, argazkiak bildu ditu eta baina Javier izan zen, esan zuena zergaitik ez, objektuen bidez ere, altza irudikatu ez, eta, hasi ziren bera eta beste pare bat, proiektua bultzatzen, eta, pentsa dezakezu, ibili dira, tejoka, zokiden artean, baten batek bautez zuen piezaren bat, doaintzaren bateko, mausen eta beste hainbeste lekutan, erosten eta ibili dira objektuak begiratzen, hau zen lehenengo garbigailua, hemen inguruan egindakoa, eta ez dakiz zer, izugarrizko lana dago, eta dena, erregintzatik abiatuta, ez? Erakusketak egin dituzte, bai, izugarrizko lana egin dute. Eta gero baita testu inguruan eta baliabidei egokitzen. Azkenen, behaiek hasiran, zukean helburu bat, espazio bat lortu eta museo iraunkor bat sortzeko objektu guztiekin, baina, baliabidek ez daudela eta moldatzen joan behar izan zuen behin proiektua, nun jaso, nola mantendu, nola landu, nikola lana inondoren eta bastante prozesu polita, baina gorraldi beren, frustrantea ikustet. Bai. Eta Javierrek, itzingo zenuela berarekin maite, zergatik edo zer ikusi zien objektuei, nola hortu zitzaien objektuen bidez historiarako bidea egitea? Berak betianik lana aintzun Niesen fabrikan, entxufe fabrikan errenterian, eta berak bazuen fijazio berezi bat objektu industrialekiko ez da, baina, azkenean bera bezala beste hainbeste pertsona egon dira, kolekzionatzea gustatu izan zaienak, edo pixka bat sensibilitatea dauki dutenak, horrelako objektuak galez daitezen, ez da, orduan nik usteet hortik zetorrela bere objektu hauek biltzeko nahia eta asmoa. Eta gero bintzen ezuk esan duzuna ez da argazki zar batzuk edartzen baditu zuei ordenagailuan edo disko gor batean gorde ditzakezu, baina objektu fisikoa direnean, lekua behar da, gordetzeko, sailkatzeko, mantentzeko ere bai, zein bat objektu akaso ez dakit, baldintza zehaz batzuten edo izan beharko dira ez ondatzeko, horrek ere erakusten du ez, aipatu duzuen alen altzak berak baduela izaera bat, eta badagoela, azkenen ez dela pertsona bakarren lana, baizik eta hor badagoela zentzu horretan eta alde horretara lanean ari den talde bat. Bai, totalmente. Gainera kontu neuki behar deu, oso voluntarioa dala. Ez dala jende guztionek, obviamente, bere nahietikan, bere grinetikan, eta bere gustongatikan indizan du lan guzti hau. Eta, igual, espazion bat ez danen egon, norbaiten trasteron jaso behar izan zian, katalogazio lan bat inbartzanen, eta etze honen espazioik utzia edo dena dalakoa, beste norbaiten trasteron katalogatu hartzian, dena green propiotikan eta voluntario izara hortatikan indakoa da, eta horrek asko demostratu lehiritze zaitu. Gazteleraz esaten da, ez? El saber no ocupa lugar. Kasuntan igual. Pixka bat Bultza egiten du. Hoxe. Presio pixka sortzen du. Gaina kontu neuki behar da, mota askotako objektu daudela, eta gauza batzuk aldue pixkat gehiago iraun, zakit, metalezin dauden gauzak eta baina daude liburuk paperoi asko sufritzeuela azkenen, daude, momentu enten naiz asko gatzen, baina material desberdinetako objektu asko daude, gauza oso txikikin asko sufritu daiteken dezaketenak, orduan oilantzea eta oiondo mantentzea baliabide eskasekin oso zaila da. Eta hor baita ere behar dena da jendeak, doaintza hori, edo bentsat objektuak emateko prestegotea, ze norbaiten joan, eta zure etxeko alako objektu ikusi dugu badaukazula, eta emango aldi guzu, eta jendeak geratuko zen hasieran ez, harrituta, zertan ari dira. Bai, azkenen, hori da gure lana, ez? Sentsibilizatzea eta jendei, jabetu araztea, garrantzitsu edala testigantzak ustea, ez? Behintzate nolako izan dan gure historia, nola bizi izan dugean, eta bai, nire gertatzen zait, amonakin, amona, ez dakiz errau, non dakuzuta, bota irun da, nola bota ez denula, eta zertako nahi zenun hoi? Azkenen, ez? Bai, helburu da sentsibilizatzea, eta liburu honekin ere, hori lortzen baldin badeu, ederki. Gaina da oso politia de bai, objektu, izan ezkeo anekdotan bat, testigantzan bat, objektu hauek jaso egin du. Katalogazio prozesun anekdotak eta testigantza jasota daudeta. Nik uste oso garrantzitsua dela, ze azkenen, igual ez duzu hainbeste
kasu honetan nahi dut zaitez dela despertsonalizatzen objektua, baina kasu honetan gehiago pertsonalizatzen zu, ezta? Historio jakin bat emate jozu, pertsona jakin bat emate jozu, eta izara jakin bat emate jozu. Eta bakizu, agian, oso kompleto alima da, nola eskuratu zuen, nola erabilizan duen, eta zergatik erabakiun doaintza egitea. Eta, hoxe. Esan duzu hasieran, kanterak eta bere lantaldeak egindako lanaren doaintza hori jaso zenutela, zuek jaso zenutela, lan hori jaso zenutenean zenbateraino zegoen orain liburuan islatzen dena eginda, zegoeratan aurkitu zenuten eta nola aurkitu zitzaizuen hori liburu batean bihurtzea? Doaintza aurrera eramaten ari zen garai hortan, ganbara bilduma zeon, literalki ganbara baten, hane altzako kulturetxe baten, eta 570 pieza inguru zien, ala daude baita ere liburun, ala dago adirazita, eta, gukin deun bakarra da, pixka bate atondu, pixka garbitu eta bar, baina, informazio gehiena beraiek edatu basetxo bat eginda zuten, argazkiak ere aterata zituzten, beraiek webgunean ere badute katalogo txiki bat, ez objektu guztiekin, baina esanguratxonekin bai, eta, gure lana izan da besterik gabe leku aldatzea, eta pixka bat gure irizpidetara moldatzea, baina lan ikaragarria egin datzen horretik, bai. Eta babesleku finko bat ematea azken bai. Bai, asko angustiatzen ziren zozezan, eta honekin zer, ez da, hemen daukau espazio baten ganbara hortan, baina ez da igual, ez da bere espazio egokina, agian ez etasunagatik, edo jende asko pasatzea dalako, edo dena dalakoa, eta horrek asko angustiatzen ziren, orduan, behaiek nahi zuena da, espazio seguro bat eta finko bat bilduma honentzako. Eta berme bat ere bai ez, liburuan islatuta jada hori hor geratzen da, eta beraiek akaso, zuek esan duzu, jada jende gaztea baino ja adimine batean aurrera joandako jendea ere badagoela hor, eta beraien kezka ere izango zen ez da, eta bintxe geratzen bada eta galtze baldin bada. Eta segurtasun hori baita, jendeak alkohola bisitatu bilduma. Jendeak alkohola ezagutu eta alkohola zabaldu. Azkenean Arantza Edizientzia Elkartea entitate publikoa da, eta zuk bilduma ikusi nahi izan ezkeo, da eskatzea eta jutea, eta itzordu bat finkatzea, eta listo. Orduan, da behain helburua zan hori baita zabaltzea, ez nunbaitea doaintza egitea, jasota dotea eta hor gehatzea, eta listo, haratago joaten nahi zuen. Zuentzateri ikasketa prozesu bat izan da? Ganbara bilduma hori ikusi, ikertu, aztertu eta liburu egitea? Bai, dudari gabe. Gainera, bi entitate hauek elkartza izan da, guretzako, bai. Akoso berazgarria, ez da? Bai, totalmente. Ni gaina graduatu berria naiz, ni praktikak Arantza Edizientzia Elkartean nituen, eta nik hor pixkat murgildu nintzen objektu materialen kontutxo handi hontan, eta aniztasun hontan, eta bertan egin un topo bilduma honekin, eta industria ondarea edo objektu hauekin, eta ordu arte netzako izan, netzako zan, Aitona Monen etxen ikusten ditun gauzak, edo agian inkluso etxen izatea nun zerbait eta enula ikusten, ez da? Horratik anitzen zait, netzako totalmente interesgarria eta asko aportatu itela, ze aratago irikit begira da, ez da? Gainea behaiekin, bai Maite bai Suberrikin eta baita Ferminekin, ikasiet zabaltzen begira da hori eta ikustea gauzak agian gainontzeko, edo nide baita baina arte, ikusten ditun gauzak balioan jarri alizateko. Eta hau, orain arteko bilakaeraren isla bat da, baina bilakaera etengabekoa izaten da, gaur egun ere objektuek kontatzen dutena edo objektuek esan dezaketenaren ikerketa egiten jarraitu liteke, proiektu honek jarraipenik izango du, Maite? Bai, gainera, altzako historia mintegia berak galdu zigunez, posible genuke bilduma hau, handitzen joan, eta doaintza gehiago aurkitzen baldin baitugu, auzoan zehar, bai noski esan genien beraz, jarraitzen du ez da, irikita dago bilduma hau, doaintza berrietara eta Arantza Edizientzia Elkarteak ere bere bilduma propioa badu, eta bai, gu hontan gabiltzanean, bai noski. Eta bukatzeko, liburua batetik non eskuratu daiteke, eta bestea, altzatarrentza bakarri da, edo nori balio lezaioke liburuak? Edo nori balio lezaioke. Hau kasu bat besterik ez da, altzako kasua, baina pixka bat Gipuzkoan eta Euskal Herri guztian gertatu den prozesua da, industrializazioa eta eraldaketa hori, beraz, estrapola liteke beste herrietara. Eta eskuratzeko, oberena Arantza Edizientzia Elkartera deitzea, edo webgunean kontsultatzea, bertan baita gozagai. Kontu neuki behar dude bai,
industrializazio garaekin eta industrian zutako objetuk, diala oso, bueno, komila tartean homogeneok, ezta? Osea, berdina izan zitekeen Donostin, izan zitekeen Barcelona, Madrilen, orduan horrek de baita kolektibo oso zabal bat barne hartzeu. Tan horratikan ikuste liburu hau, dala liburu bat hartu dezakela, ez dakit, Valladolideko gizon batek edo emakume batek hartu eta esan, pues nik objektu hau dukin hon. Ze ilusia. Nik adibidez daukat osaba bat objektu mundu asko uste zaiola, eta liburu hau paritu nion, nik etxen nun bat, eta bea, beti hemen bizi izan da, baina asko itezun joko, objektu zarrago dukin, eta haste zan, eta ze politia hau, goatzen nahi zaun gure guraso zituela, nosike, eta oso unkigarria da hori egia esan ikustea. Pertsona bat ez dezuna erlazionatzen horrekin, ikuste identifikatzen. Aintzane Kortajarena eta Maite Errarte altzako etxe batera bidaia 60ko hamarkadan liburuaren egileak, mila esker bigarren kafera hurbiltzagatik, eta hemendik aurrera, ganbara zarretatik deikasten baldin mazizkizue, erru ez da gure, Deitu lasai, hortako gaudeta. Eskerrik asko bikote, goizeko 10:53 minutu segituan, goaz aurren omen bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ours is the power, and now is the time. This is the hour, the power of time. Ours is the power, and now is the time. This is the hour, the power of time. Light as a feather, steep as a board. Electric weather, above and below. Light as a feather, steep as a board. Electric weather, above and below. Azken aldian arrabo txapur bat sortu duen gai baten inguruan hitz egitea. Proposatu digu Izortze Santin Gomez bigarren kafeko zientzia dituak. Iragan astean erabaki zuen Espainiako gobernuak osasun zentroetan musukoaren erabilera derrigorrezkoa izatea pandemia garaian bezala. Hainbat autonomia erkidegok desadostasuna erakutsi dute neurri horren aurrean eta sortu du zalaparta. Beste hainbat gai ere izango ditugu izpide, baina hautsak arrotu dituen neurri horretatik abiatuta, azken asteetan jendeari hainbat osasun arazo eragin dizkien 3 birusen inguruan argi apur bat jarriko digu esan bezala Izortze Santin Gomezek Euskal Herriko Unibertsitateko Biokimika eta Biologia Molekularreko irakasle eta ikertzaileak. Egun honetan ongi etorri Izortze? Kaixo, egunon. Zer moduz gara? Ongi esan beharko, ikusita panorama nola dagoen, Bueno, Izortze, esan dugu, zalaparta apur bat sortu duen neurria izan dela, musukoaren derrigortasun osasun zentroetan, zientziaren ikuspegitik egoerak eskatzen duen neurriko erabakia da, derrigortasunarena? Ni askotan entzun dira zute ez nazela oso derrigortasunaren aldekoa, ez? Nik uste dut pedagogia zientifikoa egin behar dela, ez? Eta badirudi pandemia bat pasa dugula, eta oraindik ere ez dugula ezer ikasi, ez? Nik uste dut pandemian zehar divulgatzen egon garenak eta pedagogia egiten egon garenak, ez? Askotan esan dugula beharrezkoa dela prebentzio kanpaina eraginkorrak martxan jartzea, ez? Eta osasunarekin erlazioa daukaten gaiak gizarteratzea, ez? Jendeak ulertzeko benetan noiz jarri behar den musukoa, zergatik jarri behar den musukoa, eta ez? Hori esan da, musukoaren neurria da neurri prebentibo bat. Eta hitzak esaten duen bezala, prebentzioa egin behar da arazoa gainean eduki baino lehen, ez? Eta berez, arazoa gainean daukagu da. Beraz, ez dut uste musukoaren erabilerak, esan dezagun intzidentzia kurba lausotzen lagunduko duenik. Bai, egia da, bakarrik osasun zentruetan derrigortu dela, ez? Eta alde horretatik nola baitako zentzua auki dezake, ez? Ezken finean, ospitaletan osasun zentruetan ze
pertsona klase aurkitzen ditugun, normalean pertsona zaurgarriak, ez? Pertsona gaixo egon daitezkenak beste arrazoi batzuengatik, pertsonak oso helduak, oso zaharrak, ez? Eta alde horretatik, pertsona horiek nolabait babesteko eraginkorra izan daiteken neurria dela iruditzen zait. Akaso hori da ez da izortze, neurriak edo neurri hartu aurretik egin beharreko lan pedagogiko egiten ez denean, gero arrapaladan hartu behar izaten dira neurriak eta aurretik lanketa hori egin ez denez, jendeak ez ditu ulertzen. Claro, hala izaten da, ez? Jendeari azaldu egiten basaio, nik uste jendea ulertzen duela, ez? Azken finean oso momentu gogorra bizi izan ditugu orain dela 3 urte, ez? Eta orduan, jendeari azaltzen baldin basaio behitu. Gaixori baldin bazaude, nabaritzen baduzu, hotxeri arruntaren sintoma dituzula, jartzasun musukoa, ez? Zuretzako hotxeri arrunta bat dena, beste pertsona batentzako gaixotasun larri bat izan daitekelako, ez? Orduan ez dakit, elkartasunengatik bakarrik egin daiteken zerbait da, eta nik uste dut jendeak hori ulertzen duela. Bueno, izortze, honen aitzakian aipatuko ditugu, azken asteetan jende askori erasan dioten hainbat birus, uste du inork inorrez gaudela, ez libre esan edo deno daukagu inguruan, gu gau izan ez pagara, familiakoren bat edo ezagunen bat azken asteetan gaixotuta egon dena. SARS-CoV-2 birusa, gripe A birusa eta VRS birusen inguruan hitz egin nahi diguzu eta argitu nahi dizkiguzu hainbat gauza. Bai, bueno, 3 horietaz hitz egingo dizuet, batez ere direlako, azkenean hospitalizazio gehien eragiten dituztenak, ez? Negu garaian badaude beste virus batzuk zirkulazioan daudenak, hotxeri arruntak eragiten dituztenak, adenovirusak, rinovirusak, baina normalean horiek eragiten dituzten sintomak lausoagoak izaten dira, ez? Katarro bat esan dezagun eragiten dutela. SARS-CoV-2 gripea eta VRSA ere hotxeri arrunta eragiten dute normalean, baina kasu konkretu batzuetan, batez ere zaurgarria diren pertsonetan, gaixotasun larriagoak eragin ditzakete. Bai? Zein da diferentzia nagusia 3 horien artean? Sintomei dagokionean antzeko parezido esan dezagun, ez? Hotxeria, sukarra, zinegona, eta bat, ez? Baina, bueno, VRSA batez ere, ume txikietan eragiten ditu arazo larrienak. Normalean virus horrekiko esposizioa izaten dugu 2 urte bete baino lehen, eta urte bat baino gutxiago daukaten umeetan, bronkiolitiza deitzen deneko gaixotasun bat eragin dezake, arnas aparatuko inflamazioa dana, eta nahiko larria izan daitekena, hospitalizatu behar zaie, oxigenoa eman, eta horren kontrako ere esan beharra dago, txertoa martxan dagola, eta txertoa nahiko eraginkorra dela. Bai, 85ean gutxi gora bera egiten du hospitalizazioak gertatzea virus horrengatik. Eta gero gripea eta SARS-CoV-2-aren arteko ezberdintasun nagusiena, eta nik gaur azpimarratu nahi dudana da, biek arnas aparatuko ehunak infektatzen dituztela, baina SARS-CoV-2 ere beste ehun batzuk infektatzeko gaitasuna dakala. Bai, memoria egiten baldin badugu, oso famatu egin zen ACV hartzailea, bai, ACV hartzailearekin interakzionatzen du virusa, ehunetan sartzeko, SARS-CoV-2-ari buruzari naiz, Eta ACV hori ez da bakarrik birikietan edo arnas aparatuko ehunetan adierazten. Bihotzean, burmuinean, eta beste zenbat lekutan ere agertzen da, ez? Orduan, SARS-CoV-2ak eragin dezakena da, arnas aparatuko infekzio bat izateaz gain, bestelako ehun batzuetan ere inflamazioa eragin, eta hor, albo ondorio larriak eragin, ez? Orduan, alde horretatik, esan daiteke SARS-CoV-2-aren bitarteko infekzioa larriagoa, izan daitekela beste ehun batzuetan ere inpaktatu dezakeelako. Izortze, segituan jarraituko dugu zurekin izketan, baina goizeko 11ak ditugu eta azken ordukoaren bila egin behar dugu salto estudio zentraletara. Egoi Belategi lankide antxe du, Egoi Belategi, egunon? Egunon baita zoi ere, eta zuzen ere osasun kontuak osakidetzari begirakoak aipatzeke goizeko ordu honetan. Euskadiko medikuen sindikatuak baieztatu duenez, osakidetza da Laudioko etengabeko arretagunean joan den ostiralean hildako gizonaren heriotzarekiko arduradun nagusi bakarra zentroan medikurik etzegoelako. Zentzu horretan gaineratu dute osasun sailak diona gora bera, erizainek ezin dituztela sendagileak ordezkatu. Pasaden ostiralean gizonezko bat ondoezik heldu zen, Laudioko etengabeko arreta gunera sendagilerik etzegoen une batean. Bi sendagilek, bi erizainek berehala deitu zuten anbulantzia bat gizona ospitalera eraman zezaten, baina azkenean zendu zen gizonura osakidetzan dauden egiturazko gabezien inguruko
eztabaida suspertuz beste behin ere. Gertakari horren ostean, hauxe da Euskadiko Medikuen Sindikatuan ondorioztatzen dutena hitzez hitz. Eusko Jaurlaritzako osasun saila ahalegintzen bada ere herritarrei hori esaten, bi erizain ez dira sendagile baten baliokide izango eta ez dira inoiz izango. Hala azaldu du aipatu sindikatuako arbidez. Zentzu horretan gaineratu dute askotan salatu dutela berezko sendagile falta erizainekin ari dela ordezkatzen Osakidetza eta gogor ekarri dute etengabeko arreta gunetan sendagilei dagozkien ardurak erizainen gain uztegatik salaketa jarrita dutela eta honi jarritako helegitearen emaitzaren zain daudela. Euren salaketa erizainen aurkakoa ez dela argi uzteko medikuen sindikatutik aurreratu dute haien arabera egoki izan zela erizainen eta ambulantziako langileen jarduna eta inoiz ezingo dela jakin heriotza saiestu halko zenik bertan sendagile bat egon izan balitz. Azkenik sindikatu honek bat egin du asteardunetan, hemendik ordu erdi eskasera, Laudioko osasun zentroaren parean egitekoa den kontzentrazioan parte hartzeko elak eta labek deituta. Gainerakoan eta informazio praktikoari bide emanez, istripu hilgarria gaur Nafarroan auto bateko gidaria hildelako gaur goizean Nafarroa 115 errepidean Funes parean kamioi batekin talke egin ostean. Hildakoa 51 urteko gizonezkoa zen Milagron jaioa, baina Errioxan Rincón de Soton bizi zena. Esan bezala autoko gidaria kamioi baten aurka egin du talka inguruan Lambro trinkoa zegoen une batean. SOS Nafarroa bat larrialdi zerbitzuak goizeko 6 aldera izan du ezbeharraren berri eta Azkoineko parkeko suhiltzaileak guardiako mediku taldea anbulantzia bat eta foruzengoaren patruiak bertaratu diren arren azkenean ezin izan dute ezer egin gizon ura suspertzeko. Tira gainerakoan esatea une honetan lasai ditugula Euskal Errepideak, esaren nagusikoak behintzat, beraz hementxe utziko dugu eta hurrengo boletina badakizue, boletina baino hurrengo albisten kontakizuna eguerdiko 12etan informazioaren ariaren 2. edizioan, gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategikuk jarraitu egin behar dugu, naiz eta Inigo beldurtu egin den hainbeste virus konturekin eta ies egin dugun. Beraz, hemen nik neure virus propioekin jarraituko dut Izortze eta Julenekin hizketan. Ados, Julen. Bai, noski, eta oraindik ere aipatu bezala SARS-eko 2aren eta VRS-aren inguruan aritu gara Izortzerekin, eta Izortze oraindik gripearen virus horren inguruan hitz egin behar dugu. Ez dakit, 3. Virus hau, ez dakit bat bestea baino oldarkorragoa edo arriskutsuagoa ote den, edo 3 nolabait ere oldarkortasun aldetik antzeko ezaugarriak ote dituzten. Bueno, nahiko antzekoa dira, ez? Egia esan bezala, pertsona osasuntsu eta normalean ez dituzte oso sintoma larriak eragiten. Oso desatseginak izan daitezkenak, esan bezala, sukarra, mina, estula, tabar, mukiak, ez? Ondo dakizuen bezala hortik, oraintxe, ez? Baina berez oldarkortasuna antzekoa izaten da. Azpimarratu egin behar da ere, kasu honetan gripearen kasuan, gripe virus ezberdinak daudela, A eta B influenza sortzen dute gaixotasuna. Momentu honetan Euskal Herrian badirudi batez ere gripea ikusten ari dela, bai? Eta ere, gogorarazi honen kontrako txertoak ere existitzen diela, urtero, kanpainak martxan jartzen diela, gripearen kontrako txertaketa aurrera eramateko. Egia da, txertoa ez dela oso eraginkorra, bai? Eta horren zergaitia zein da, batez ere gripearen virusa asko mutatzen duela. Bai, orduan urtetik urtera mutazio ezberdinak pairatzen ditu, eta orduan oso zaila da oso eraginkorra den txerto bat garatzea. Hala eta guztiz ere, hospitalizazioen edo gaixotasun larrien 50% inguru ekiditen ditu, ez? Orduan, pertsona zaurgarria direnean oso proposa izaten da txertoa jasotzea. Pertsona zaurgarrien kasuan Izortze esan duzu, txertoaren aukera hori benetan ona eta baliagarria izan daitekela, gainontzean, bestelako osasun arazorik ez duten pertsonen inguruan, gripea sendatzeko, ohiko moduan esaten den 3-4 egun txarrak pasa eta mimo batzuekin sendatzen ezer ez dago, edo badira beste tratamendu aukera batzuk ere. Tipula erditik moztu eta logelan jartzarena, ez? Hori ere, bai. Ez zulka ezariteko gauean.
Hori oso tipikoa da, ez dakit ebidentzia zientifikoa ote dagoen, baina bida nire semei tipula jartzen diedala ondoan, ez dula asko daukaterian eta funtzionatzen du. Bai, orduan igual, aldugu dauden datu guztiak hartu eta ikusi benetan eraginkorra dan ala ez, baina ez, berez ez dago, esan nahi dut. Sukarra ez genuke tratatu behar, ez bada oso gaizki gaudela, azkenean sukarra gorputzak daukan mekanismo bada infekzioari aurre egiteko, eta zuk esan bezala, ohea, lasaitasuna, mimoak eta egin txar batzuk pasa eta aurrera. Ez dago besterik. Zalantzari gabe bizitza guztian esan duguna, pertsona zaurgarrien kasuan kenduta horrela konpondu izan ditugu gripearekikoak eta oraingoz ere horrela jarraitu beharko dugu. Izortze hori lehendabiziko gaia edo izpide bezala genuena eta bigarrenari helduko diogu ondo iruditzen bazaizu eta titularrak edo lerroburuak gutxi gora bera horrela esaten du. Bakteria multierresistente baten aurkako antibiotikoa aurkitu dutela. Konta iguzu, zer lehen hasteko eta behin zer den bakteria multierresistente bat? Bueno, bakteria multiresistenteak dira gaur egun ezagutzen ditugun antibiotikoekiko erresistenteak diren bakteriak. Hau da, bakteria horren infekzioa pairatzen baldin badugu, oso zaila izaten da ditugun antibiotikoekin, infekzio hori sendatzea nolabait, ez? Izan ere, mota honetako bakteria ezberdinak existitzen dira, eta pandemia isila bezala ezagutzen den fenomenoa eragiten ari dira. Bai, segatik etzaten zaio pandemia isila, zeberez munduan urtean pertsona asko eta asko hiltzen dira mota honetako bakterioek eragindako infekzioengatik. Izan ere, adibidez, estatu Espainiarrean 2023 urtean 23.000 pertsona hil ziren mota honetako bakteriek eragindako infekzioengatik. Eta uste da 2050 urterako munduan 10 milioi hildako egon daitezkela urtean mota honetako infekzioengatik. Orduan, benetan arazo larria da, bai? Hori da, ez da mundu... Bai, esan izortze. Ez, esaten nuen, kasu honetan bakteria konkretu bada, eta baimentzen badidazue izena irakurriko oso zaila da, Acinetobacter baumani, deitzen den bakteria bat, bakteria multiresistentea esan dudan bezala, eta normalan infekzio nosokomialak eragiten dituna, bai? Zer da infekzio nosokomial bat? Ospitaletan ingresatuta dagoen jendean agertzen diren infekzioak, bai? Eta esan bezala, biriki infekzioak sortze ditu, sepsiak, odol sistemaren infekzioa sortze ditu, eta oso larria izaten da, hori, esan bezala ez dagolako tratamendu eraginkorrik aurre egiteko. Esan duzu, eriotza asko eragin ditzaken antibiotikoa, ekin ditzaken antibiotikoa dela, esan duzu, 2050 begira mundu mailan eriotza gehien eragin ditzaken kausa izan liteke, beraz, gaur egungo aurkikuntza hau garrantzitsua da, baina ez soilik gaur egungoari begira, baizik eta etorkizunean eriotza asko ekin ditzakeelako. Bai, argi eta garbi, gainera ez dut komentatu, baina oso zaila da antibiotiko berriak aurkitzea. Orduan, daramagu igual menderdia zeinan ez da antibiotiko berririk aurkitu. Orduan, berri hau alde batetik ona da, bakterio hauen kontrako infekzioa tratatu daitekelako, baina baita ere gai izan garelako ikerketa oso interesgarriak egiten, antibiotiko berri bat aurkitzeko, ez? Orduan, alde horretatik oso berri ona. Esan beharra dago, ez dakit entzuten nauzuen. Entzuten nauzue? Ez dakit entzuten nauzuen. Treated you unkindly, but darling, can't you see? There's no one more important to me. Baby, can't you see through me? 'Cause we're alone now, and I'm singing this song to you. You taught me precious secrets. Badirudik berreskuratu dugula konexioa, Izortze Santinekin, Izortze, ari zinen aipatzen hori ez, antibiotikoak bilatzea, edo ez dakit nola hitz teknikoa nola izango litzateken, baina oso zaila dela.
Bai, oso zaila da, ez? Berez, erresa da aurkitzea farmakoak bakteriak hiltzen dituztenak. Pero, claro, pentsa behar dugu bakteria horiek gizakien barruan daudela infekzio bat eragiten ari dutenean, ez? Orduan, farmako horiek gizakiontzat toksikoa ez izatea, hori da zaila dena benetan, ez? Bien arteko kombinazio hori lortzea. Orduan alde horretatik oso berri ona da. Ere aipatu nahiko nuke, berez hau saguetan probatu dala, bai? Berez ikusi da, mota honetako infekzioak tratatzeko oso eraginkorra dela saguetan, baina orain, entsegu klinikoak egin behar dira gizakietan, benetan ikusteko gizakietan eraginkorra ote den. Eta gero, aurrerantzean ere kontrolatu, bakterio honek ez duela farmakonen kontrako resistentzia garatzen, ez? Hori ere gerta daiteken zerbait da. National Geographic webunean ikusi dugun albistea izan da, eta aipatu dugu izortze eriotz asko eragingo lituzkela, baina horrez aparte, aipatu albiste horretan kontatzen da nola, infekzio horiek 2008ko krisiaren antzeko inpaktu ekonomikoa eragin dezaketela, eta jende asko pobrezia egoera larrian ere utzi dezaketela, beraz, aurre ikuspenak behintzat, gero ez dakigu azkenean zertan geratuko den, baina aurre ikuspenak ilunak dira. Bai, aurre ikuspenak oso iluna dira. Izan ere, munduko osasun erakundeak nola zerrendatzen dituen, etorkizunean ditugun osasun arazo nagusienak, eta hau lehenengo 5 artean dago. Bai, orduan benetan aurrerantzean izango dugun osasun arazo larria izango da, eta gainera zuk esan bezala ere, alde ekonomikoarekin lotura zuzena aukiko duena, ez? Alde batetik osasun sisteman presio handia eragingo duelako, eta horrek logikoki alde ekonomikotik arazoak sor ditzakeelako. Ikusiko dugu, gertutik jarraituko dugu, ze bilakaera izaten duen antibiotiko hauen kontuak, eta bukatu horretik izortze beste kontutxo bat ere aipatu nahi genuke, bakaso pixka bat, ez dakit, umore kutsua edo baitzate grazia apur bat ere egin diguna, eta galdera bati erantzuna ematen diona, ez da, zergatik da gernua horia? Bai, ez dakit, estiloa guztiz aldatuko dut, ez, egia da, gai hau pixkat utzalagoa dala, ez, baina, bueno. Bai, eskertzen da, Bai, pixka bat umore pixka jarri arren zientziaren asuntoari bai, ez? Zuek bilirrubina zer dan, edo bilirrubina hitza segurazki entzun duzuen behin baino gehiagotan bazegoen abesti bat, ez? Noski abestiaren gatik, bai. Horregatik. Bilirrubina da, hondakin bat, globulo gorriak degradatzen direneak sortzen dana. Bai? Bilirrubina hori esteetara joaten da, eta esteetan entzima batek prozesatu egiten. Bai? Zer da ikerkuntza honetan aurkitu dana? Bilirrubina hori esteetan prozesatzen duen entzima zein den identifikatu duten. Bai? Eta ikusi, deitzen da bilirrubina reduktasa, baina hori gutxienekoa da, ez? Baina bilirrubina reduktasa honek egiten duena da, bilirrubina uribilinogenoan, esan ezagun, eraldatu, bai? Eta molekula hau horia da. Eta molekula hau gernuaren bitartez ateratzen dugu gure gorputzetik, bai? Eta orduan, ikerketa honek aurkitu duena zuzen ere da, entzima hau zein den, ze prozesua katalizatzen duen eta sortzen deneko molekula hori dela zuzen ere gernua horia izatea eragiten duena. Eta gainera ikusi dutena da, entzima hau esteetan daukagu mikrobiotak sortzen duela, eta badaudela zenbait egoera, batez ere gaixotasunekin erlazionatutakoak, esteetako inflamazioarekin asoziaturikoak, zeinetan entzima honen kontzentrazioa baxuagoa den, eta horre pertsona hauetan bilirubinaren metabolismoak arazoak eragin ditzakeena, ez? Orduan, berez, gernua hori azela bagerekien, baina orain badakigu ze prozesu eta ze entzima katalizatzen duen prozesu hori bazkenean gernua horia izateko nola bai. Egunero zerbait ikasten omen da, eta akaso, izortzek eman digun azalpena ni nire lagunei emateko gai ez naiz izango, baina egunen batean horrela pixka bat esaten dena, arrogokeri puntu baldin baugat, esango die, badakizu zergatik den gernu horia, eta gero erridikulo egingo dut, enaizelako gai izango, izortzek eman digun azalpen hori emateko, baina tira. Ondo aukeratu behar da zeunetan eman nahi dezun azalpen hau. Ez, poteatzen ari zara eta bat ari da kontatzen atzo ez dakit osasunak irabazi egin zuela, eta zuk begira, badakizu zergatik, ez dakit
oso egokia den. Ondo pentsatu. Noiz sartu nahi duzun gaia. Akaso lagunik gabe ere geratu zintezke, ez da horrelako une batean gainezke. Jo, baina tira esandako, pixka bat umore kutsutik edo pixka bat gai serioagoetatik aldenduta amaitu nahi genuen gaurko zientziaren tarte hau, eta Izortze Santin Gomezek Euskal Herriko Unibertsitateko biokimika eta biologia molekularreko irakasle da ikertzaileak, asmatu du bete-betean, gaiari arintasuna ematen. Izortze, mila esker gaurkoan ere gurekin izatagatik eta datotzen asteetan izango dugu berriz ere, elkarren berri. Bai, eskerrik asko zuei jo. Agur. I thank my lucky stars. Take my hand, prepare for takeoff. Don't look down, prepare for takeoff. Take my hand, prepare for takeoff. Prepare for takeoff. I thank my lucky stars that I discovered you, like the first man on the moon, but you came out the blue. I thank my lucky stars that you're so close to me, like Venus and Mercury, from the darkness to the deep. I thank my lucky stars that I discovered you, like the first man on the moon, but you came out the blue. I thank my lucky stars that you're so close to me, like Venus and Mercury, from the darkness to the deep. I thank my lucky stars. I thank my lucky stars. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Bizitzutxiren artean, irrifarre konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, etzarela beste egiten ari. Espainiar estatuko CIS inkestaetxeak atzo argitaratu zituen gizonen eta emakumeen arteko berdintasunari buruzko pertzepzioak eta genero estereotipoak inkestaren emaitzak. Kontziliazioa, lan mundua, berdintasunaren aldeko borroka, hezkuntzarako sarbidea, kontzeptu ugariren inguruko galderak egin zituzten, baina bereziki batek utzi gaitu aho bete hortz. Aginteak men egiten dizunetan, aurkituko nauzu hemen, izango naizkemen. Antza denez, gizonen 54%ak uste du berdintasunaren sustapena urrunegi joan dela eta orain eurak direla baztertuak. Ez naiz sekula zenbakiekin ondo moldatu Julen. Nahiago izan ditu hitzak. Zenbakiak ulergaitzak egin zaizkit askotan. Kalkuloak egiten saiatzen naiz eta emaitzek ez dute zentzurik izaten. Hitzak mugitu hitzaket, aurrera lehenago, atzera ondoren, alderantziz jarri, eduki zustu, berriro bete, eta logika topatuko diet. Zenbakien aurrean aldiz txiki sentitzen naiz. Gizonen 54%ak uste du berdintasunaren sustapena urrunegi joan dela eta orain eurak direla baztertuak. Ez beste behin argi dago, ez ditut zenbakiak ulertzen. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, bintzat irakur ditzazun biluzten nauzunetan. Ikusten dut zifra hori, 54%, eta handiegia iruditzen zait, gehiegikeria, eta beste zenbaki batzuk etortzen zaizkit burura. Gogoratzen dut nola Nazio Batuen erakundearen arabera, oraindik 300 urte falta zaizkigun genero berdintasun osoa lortzeko.
140 botere eta lidergo postuetan dauden emakumeen ordezkaritza ekitatiboa lortzeko, eta 40 estatuetako parlamentuetan gauza bera lortzeko. Edo nola, 2030erako neskatu adingabeek ezkontza behartuak desagrarazteko orain, baina 17 aldiz azkarrago joan beharko genuken. Edo nola mundu mailan 383 milioi emakume pobrezia egoeran bizi diren. Nola 15 eta 19 urte bitarteko 15 milioi emakumek sexu harreman behartuak izan dituzten. Eta etxeko atarira etorrita nola Hego Euskal Herriko emakumeen soldatek 133% handiagoa beharko lukeen gizonen parekoa izateko. Eta orduan gogoratzen naiz erlojuak zenbakiak ematen dituela, orduak zenbakiak direla, eta horietan ere galtzaile garela. Gizonen 44%ak uste du berdintasunaren sustapena urrunegi joan dela eta orain eurak direla baztertuak. Hori dioen inkesta berak dioelako lanegun batean, emakumeek gizonek baino ordubete gehiago ematen dutela etxeko lanetan, garbiketan, janaria prestatzen, erosten. Baina are gehiago, seme alaben zaintzeaz galdetzean, egunean emakumeek 3 ordu gehiago ematen dituztela. Albanu bizi, uretan bizi. Eta orduan gogoratzen naiz, adinak ere zenbakiak direla, eta Anak, ostiralean bere bikotekideak erail zuen emakumeak 57 urte zituela, eta ez dituela sekula gehiago edukiko. Betirako geratuko dela 57rekin, bere bikotekideak hala erabakizuelako. Edo Noak 7 urte zituela, eta ez berak eta ez bera nebak ez dutela urtebetetzerik ospatuko, violentzia bikarioaren azken biktimak izan direlako. 31 dituela tuteran bere bikotekideak jopoitu duen emakumeak. 23 dituela Madrileko etxe batean 72 orduz bahituta eta bortxatuta egon den emakumeak. Eta orduan nahasten zaizkit orduak, adinak eta minak. Eta neure buruari esaten diot, Goiuri aztu zenbakiak, ez dituzu inoiz ulertu. Eta esaldiaren beste zatietan zentratzen naiz. Berdintasunaren sustapena urrunegi joan dela eta orain gizonak direla baztertuak. Eta nere bizitzan lehenengo aldiz, hitzak zenbakiak baino ulergaitzagoak egiten zaizkit.
Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lana Glasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, piskat egetxegi zela han egiteaz, eta Glasgoko gizartea beziki queer baita, eta transidentitatea beziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain ene aldiz zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Historia hori iruditzen zaigu, fascinating. Entregara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, bueno, ose. 10 urte zentsatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez egin dit, bai, ados. Hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lontzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan haratago doala edo ez dela, kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehenbiziko abiapundua, erraetan umezala ni edo erlijio horretan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz joeten nien mezara, eta apesa egiten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta gana. Txipidanik deia ikusi nuen Eliza, etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat, eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea, adibidez, lanari buruz, adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sufritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sufritzea, eta dirua egitea sufritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutararik biziki maite duten lana eta zupat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten dutararik behar duzu sofritu, eta behar zenaz ez duzu lana egiten, da plazera. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Eta guk, orain, arkakuserekin hitz egin behar dugu, haserrealdia. Egunon, arkakuso. Egunon, zer moduz gaude, urte berri hon, bide batez. Hori izaten hori, gu ondo, lan urte hasi zenetik eta amaitu aurretik ere bai, ez beste batzuk bezala. Ez duzuen nire gatik esango, ni hemen nabil aurreko astetik. Aurreko astetik, lotxapia, personak. Ondo? Bai. Esango nuke zuek baino beto, baina hor Twitchen edo zuzenekoa jarraitzen ari direnak ikusiko dute gaur ez dudala nire etxeko bata edo pijama moloi horietako bat jantzi, baizik eta jertxe urdin bat zehatzo izan zen Blue Monday. Bale. Eta orduan Blue Monday gustatzen zaizu, eta horregatik jantzi duzu urdina? Ez. Eske atzo izan zen oso egun txarra. Ez dakitzoi pasatu zitzaizuen, niretzat eta nire inguruan izan zen oso egun txarra. Ara? Benetan sentitu zenuen astele latukoa? Oso, bereziki lanean. Baina, esan beharra daukat, beti egun txarrak konpontzen direla, edo txarragoak ez izaten jarraitzeari uzten diotela, lagun on batekin elkartzen bazara. Eta ez nik nuen aukera hori lagun on batekin bazkaltzeko eta hortik aurrera ez enain txarra izan. Bueno, dena den, egun txarra zergatik izan zen, zioa zelako buruan zerena malako atzo Blue Monday zela eta bazenekin asteburutik astelena egun txarra izango da, gauzka gaizkaterako dira, edo bestela.
Keba, nik uste nuen datorren astean zela Blue Monday-a. Osea, de hecho, bueltatu nintzen klaseetatik, hor departamentura, eta esan nuen, zer da, hau, banoa, kasi, banoa. Eta sartu nintzen e-mailean, eta bakizue publizitate e-mail sorta horiek bidaltzen dutela, eta, klaro, denak jartzen zuten Blue Monday. Eta nik, orain ulertzen dut. Hoy puede ser un buen día, Blue Monday. Hori da propaganda ona. Orduan zuke Iruña sinesten duzu Mercurio retrogrado eta horrelako gozetan? A ber, zer da sinestea? Zer da Mercurio retrogrado, beste galdera badaukat nik. Nik ezagita azaltzen. Zer dan, esaten dute Mercurio retrogradoan dagoenean teknologia aztoratu egiten dela eta energia aztoratu egiten dela eta orduan ohikoa dela zuri gauza txarrak gertatzea. Orduan, begiratu ezakezu egutegi astralean, begira, esaten nuen bani gaur dena gaizki ateratzen ari zitzai dela, Mercurio retrogradoan dago. Azalpen zientifikoa ez dakitzein den. Berez da, planeten posizioaren arabera, ez? Osea, pixkat... Baliteke, kontua da oso aitzaki ona dela. Aitzakiak bilatzeko ez dago arazorik eta beti aitzakiak erabili daitezke, beste batzuei ez errua edo beste gauza batzuei errua botatzeko eta gurea ez hartzeko edo onartzeko, ez? Mercurio retrogradoan dago. Hanka sartzen duzu Mercurio retrogradoan dago. Aztu egin zaizu janaria sutan zenuela eta egin dira kroketak. Mercurio retrogradoan dago. Eta zu kroketari gabe. Bai, horrelakoak izaten dira, baina ez da hori gaur arkakusorekin landu nahi genuen. Ez. Pixka bat serioa. Bai, lehenengo gai serio batekin jarriko gara. Bueno, badakizue hor Palestinaren egoera ezinezkoa zirudien arren geroz eta okerragoa dela, bereziki nazioartetik ere iristen den edo instituzioetatik iristen den babesa eta laguntza ez dagoelako, basikamente, oso gutxi da, aurreko astean ikusi genuen egon zela Sudafrika ez, Palestina, osea, Israelen aurkako paiketa batean elegitea jarri zuelako, gero ikusi genuen nola Kanadako presidentea agertu zen esanez etzeola alako basakeriarik Israelen aldetik, izan zen oso ingelesez esaten den what the fuck, baina euskeraz, baina ze hostia, bezetao, what the fuck denez V-bikoitza TF, euskeraz, baina ze hostia da bezetao. Bezetao, begira. Apuntatu, Julen. Bezetao. Bezetao. Bai. Eta kontua da, herritarren aldetik, bai, ari dela edo saiatzen ari garela, geroz eta babes gehiago erakusten eta ematen, eta martxan jarri direla ekimen ezberdinak, ez laguntza hori ez geratzeko bakarrik, agian simboliko edo simbolismo horretan, ez, eta pixkat nola bateko eragina izan dezakela. Nola izan dezakeen eragina, oraintxe bertan gehien behar dutena dira oinarrizko janaria, oinarrizko bizitza bat, eske nik uste dut ez dela ez da duina. Osea, jatekoa, janztekoa, garbitzeko, osea, oinarrizko gauza horiek bilatzeko eta horrelako hori ara iristeko proiektuak martxan jarri dituzte, eta kontua da Gernika Palestina ekimenak aurreko astean edo duela 2 aste plazaratu zuen kanpaina bat, elkartasun aktiboa izena duena, eta nahi duena gutxi gora bera, behintzat gutxienez Euskal Herriko 2.000 lagun elkartasun aktibo dinamika horretara gerturatu. Zergatik gutxienez 20.000? Ze 20.000 dira, Israelek, urriaren 7
bere eraso bortitzena hasi zuenetik eraildakoak. Eraildako palestinarrak. Orduan, alde batetikan, galdetuko duzue, dinamika honek zertan datza, ez? 20.000 lagun erakarri, bale, zertara. Baditu bi bide bezala. Batetik izango zen, dirua jasotzea, hau da, ekarpen ekonomikoaren bidez, bertan Gazan lan egiten duten gizarte erakundei bestea, nolabait, ez, proiektu horiek martxan jartzeko, eta hortxe dago mundu bat gizarte ekimena, eta parte hartzen duela urte luzez, daramana, osea ez dela berria, en plan de, benga, guazen, ja badaramala, eta badagoela errotuta bertan, eta izango zen hori, esan dudan bezala, karpen ekonomikoa ematea, bai, proiektu horietarako, eta baita Netanyahu nazioarteko epaitegin aurrera eramateko. Sudafrikak egin duen bezala, ere, herritarren aldetik ere horrelako salaketa jartzeko. Eta bigarren ardatza izango zen, gutxienez 20.000 pertsona hoien zifra simboliko horretan, Palestinako banderak, gure etxean, eskolan, lantokietan, denetan jartzea. Bada, interesgarria da, esan nahi dute, ja denbora, ez dakin, azaroan hasi ze, azaroan hasieran, azaroan 6 zazpian, horrelako pila bete terdi edo dara matzatela, ez? Urriaren zazpi? Urria zen edo azaroan. Urriaren zazpi edo azaroan. Urriaren zazpian izan zen erasoa. Urria zen, barkatu. Eta hasieran egiten dira, ez, elkarretaratze ezberdinak, herrietan, gero kaso pixka bat hiriburuetan edo zentralizatzen dira, kakit jende kopuru handiagoak edo elkartzeko, baina gero apur bat dinamika horiek lausotu ere egiten dira, esan elkarretaratzearen aukera hori edo modu batera edo bestera protesta egitearen aukera hori lausotu egiten da, eta gero gertatzen ari dena, denboran luzatzen ari denean, arkako sozutzuk esaten zenuena, ez? Jada ez dira kasi bizi baldintzak ere zintzaile deitu, horrela jendea tratatzerik ez dago, baldintza egiten izaterik ez dago, eta egin daiteken ekarpena, bada, zuk esaten duzuna, ez, ekarpen ekonomiko bat, ez da, hemendik bideratu daiteken esan nahi dut, bere garaian refuxiatuen kanpamentuetara eta arropa bilketak egiten ziren, baina kaso araño hemendik bidaltzea oso zaila da, nekeza da, eta kaso horretan dinamika horiek bartu behar dute zentzu hori, diru ekarpenak eta bildu, gero ondo daude, elkartasun keinu horiek, banderena, elkarretaratzak egitea, baina une batean hori apur bat lausotuta geratzen da, eta eman beharrako pausoak beste batzuk dira, orain proposatzen den hau bezalakoak, benetan lagundu nahi baldin bada. Bai, behintzat, gure ekarpen txikia egiteko. Azkenean oso zaila daukago ez, eta askotan gertatzen zen ez, nik adibidez sentitzen nuen hasieran, nola egin dezaket zerbait, ez, jasotzen dudan irudi guzti hauetan ikusten dudan basakeri hau, edo gelditu baino horretan laguntzeko, ez? Gelditzerik badago, argi dago ez dagoela interesik, ze hor daude ere Nazio Batuen erakundean egin diren bozketak, ez? Eta argi ikusten direla ez, ze aliantzak dauden, Israel, Ukrania eta Estatu Batuen artean bereziki. Orduan, eskimen gauza asko sartzen dira kontuan, eta iruditzen zait, oraindikan oso brutalak, egunero Twitterren edo ixan adibidez ikusten ditugun irudiak, ez? Adibidez nik oso hiltzatuta daukat, nola palestinarrek lurperatu zituzten hildakoak, eta nola atzetikan israeldarrak joaten ziren eskabadora batekin, gorputz horiek ateratzen, eta tankeekin gorputz horien gainetik pasatzen. Izugarria da ikusten ari garena, badakit
kezka etiko eta moral asko sortzen dituela, badagoela jendea esaten duena, mesedez errespetatu gorpuak eta familiak eta senitartekoak eta ez elkarbanatu gorpuen edo zaurien argazkiak eta badakit aldiz jende asko dagoela baita esaten duena ikusten ez dugu inoiz ulertuko sarraskia zenbaterainokoa den eta elkarbanatu egin behar ditugu argazki hauek ikusi egin behar dute munduan ikusi egin behar da Parisen, ikusi egin behar da Dar el Salamen eta ikusi egin behar da Ottawan Palestinan zer ari den gertatzen eta hori irudiekin soilik gertatu daiteke. Batzuetan ni ere ibiltzen naiz, kezka eta binomio horretan, batzuetan gehiegikeria iruditzen zait, isan sartu eta ikusten dituen bideo eta argazki batzuk gehiegizkoek iruditzen zaizkit, eta uste dut ondo fijatu behar garela zeinek elkarbanatzen dituen eta ze helbururekin. Benetan argazki horik jarri dituen kazetariaren atzean badago jakintza bat eta interes bat benetan mezua zabaltzekoa, edo da Twitterreko kontu bat erreakzioak bilatzen dituen asoilik zenbat eta retweet bertsio gehiago are eta hobeto, baina gero kontu horren atzean ez dago benetan militatziarik edo ez dago benetan irakurketarik. Nik uste dut gomendioren bate egin bagenezake hori izango litzatekela, ikusten badituzue horrelakoak ondo begiratu nork elkarbanatzen dituen eta zuk ere elkarbanatu nahi baldin badituzu zer helbururekin elkarbanatu nahi dituzu argazki horiek mina egiten dizulako hori ikusteak eta nahi duzulako zure inguruak ere min horretaz jabe dadin, zure ingurua, edo zuk ere morbo elikatu nahi duzulako. Uste dut, kontuan hartzeko gauzak direla, baina bai, ni ere gehienetan ados nago, irudiak eta bideoak ez baditugu ikusten, ezin dugula ulertu zer den gertatzen ari dena. Bai, eta esan duzuna, ipatu duzuna ere da, superoinarrizko kontua, ez? Informazioaren verifikazioarekin, edo fake newsak ez irenstearekin, ez? Hor ere gertatu zen nola bolo-boloka ibili zen, bai, eske Hamasek erreditu ezakizen bat, aur Israeldar, eta gero etzen egia, baina inkluso Bidenek aipatu zuen eta referentzia egin zion horri orduan kasu egin goiurik esandakoari. Eta zer erakutsiko diguten badakigu. Hori badakigu. Orduan horri esaten dena, ez? Horri kontraste egiteko irudioien gordintasunaren, ez dakit, nola esan, beharrezkotasuna edo, bai, normala da, ezen barne gatazka hori edo barne hausnarketa hori eragitea erakutsi barrotu litzateken edo ez. Iruñe galdera bat, aipatu duzu, ekarpenak egiteko aukera eta Gernika Palestina herri ekimenanik ikusi dut, Twitterren badutela perfil bat, bestela nola egin daitezkeen ekarpen horiek eta badute beste bideren bat edo webguneren bat edo zerri badago? Webgunea badute ez dut gogoratzen orain nola den, baina egia da bere Twitter profilaren bidez eurekin harremanetan jarri gero, nik uste dut baliabideak emango dituztela, bai nola da. Esan dugula etxeetan, klasean eta leku guztietan palestinar bandera jartzearena, argazkiak ateratzeko edo jartzeko, eta baita bestelako informazioa ere, ez? Batzutan badirudi falta zaiguna dela ere informazioa, ez? Etortzen zaizkigula olako flashak, baina ez dakigula nondik datorren, ez? Zifrekin, azkenean informazio pilo bat dago, baina hori. Aipatu duzun bezala, isan, norbaitek bilatu nahi baldin badu, Ger Palesti 2023 kontuan, aurkituko dute informazio guztia. Eta hori ikusi dezakegu adibidez, Galdakaon urtarrilaren 18irako, ostegunerako antolatu dutela 7:30 elkartasun aktiboa izeneko hitzaldi bat, Palestinaren inguruan, badagoela berrizko taldeak antolatuta urtarrilaren 20an larun batean
herri argazkia aterako dutela genezidioa gelditzeko eskatzeko. Bueno, badaudela horrelako ekimenak, beraz, sartu kuskusiatu, eta hori izan daiteke urte berriko asmoetako bat, gehiago implikatu herriko ekimenetan, gehiago eragin herrian, gero horrek munduan eduki dezan ondorioren bat, eta horrelako hitzaldi gehiagoetara joan, ze Euskal Herrian mordoxka antolatzen dira. Bai, zeia esaten zuen, ez? Uste dut zela Eduardo Galeanok esaten zuela jende txiki asko leku txiki batean gauza handiak egin dezaketela. Pues, hau da horietako bat. Arkakuso galdera tekniko bat. Esan. Isari Twitter deitzea zer da? Txuri beltzeko telebistako garaikoa edo oraindik balio du? Ez, da, nolabait Elon Musken kontrako aldarraldi bat. Baina onartuta dago, ez da oraindik ere Twitter deitzea. Bai, gainera, de hecho, nik beti jartzen dut tweet, eta daukat, edo Twitch, edo Twitter. Eta sartzen da, ez dute aldatu oraindikan nagusia, X. Ditu dio zure esan dut, horren geratu behar dudan... Ez, baina eski batzutan, badaude pertsona batzuk zuzentzen nautela. Arbitrarioak irabiltzen du Twitter eta isa, batzuetan esaten du isa, beste batzuetan Twitter ziten du. Orduan bada hor, bale. Nik Twitter deituko diot, Osondo, bale. Nega, ni saiatuko naiz isa ditzen, baina, bueno, egin ezatela entzulek, Twitter eta isa gauza bera direla, eta horretan zari gerela denok. Bai, txio herria asko gustatzen zain niri ere. Bestela. Bai, esaten zuten, aipatzen zuten, klaro, orain aldatu dela, nola deituko diogu? Txio herria baldin bazen tweet txio bezala, xio herria. Xio herria. Horra, Xio herriarekin peio referentzek abesti bat egiten dizu, Edo disko bat. Ez dago ezer bere kontra, Ez, kriston jatorra da gainera peio. Bueno, Arkakuso gauza gehiago aipatu bergen. Bai. Urte berria, baina ez da. Amaituko du. Baina ez jarri urduri. Agian urrengo gaiak urduritzen zaitu, Ze, klaro, zer gertatu zen aurreko urteko erronka batekin, goiuri. Ui, hemen alfombra altxa dugu eta trapuzarrak astintzen hasi behar dugu. Ezin dut hitz egin noztulkari naiz. Ja, klaro. Arkakuso ez, zintzotasunaren izenean, gure entzuleekin, gardentasunarik eta bat egin behar dut, eta kontatu behar dizuet, pasaden urtean, 2023an, neure buruari ezerri nion erronka ez dudala bete. Eta zein zen. Baina esan, Bazen, 2023a zenez, 23 aldiz igotzea hemen herrian dugun, tontor altuena, bai ez? Uzturre mendira. Uzturre mendira, 23 aldiz igotzea, 2023 urtean zehar, eta, naiz iritsi gerturatu naiz. 23ra, baina ez dira 23 izan azkenean, eta orduan, ez dut erronka gainditu. Gainera orain 2024an 24 aldiz. Zailagoa da. Zailagoa da. Gauza bat esan nahi dut, ze askotan jartzen ditugunean urteko proposamenak, erronkak, jartzen ditugun erronkak, badirudi garrantzitsuena dela, erronka hori betetzea, baina niretzat interesgarriena da bidea, prozesu guztia, Eta adibidez, esaten baldin badiazu, bitan igo naiz. Bueno, baina zenbatetan igo zara. Ez, igo naiz 15 aldiz. 15 aldiz, osea... Bai. Hilabetero behin igota baino, pixkat gehiago. Bai. Osea, badela. Eta balioan jarri behar dugula. Egia da Arkakuso eskerrik asko. Bai. Zalantzari. Ze bestela ze gertatzen da? Bertan bera uzten ditugula segituan. Hori egia da. Aurrekoan lagun batekin honetaz hizketan eta aipatzen genuen agian, asmo honen zerrenda egiterakoan harremana hobetu kontzeptora beli behar genuela. Hau da, zero alkohol kontsumitu ordez, alkoholarekin dudan harremana hobetu nahi dut. Astean 6 aldiz joango naiz kiroldegira esan beharrean, kirolarekin dudan harremana
hobetu egin nahi dut. Eta horretaz aritu ginen, eta oso kontzeptu polita dela, baina egia da, gero, zuk nahi balin baduzu, helburu horiek bete, harremana hobetu hain abstraktoa dela, ez dizula balio, gero jarraipena egiteko edo horrela. Noski, berez, helburuak sartzen direnean, esaten dute smart izan behar dituztela, ez? Izan behar dutela zehatzak, denbora batean mugatuak, erraxak egin alizateko, ez izateko. Baina nik uste dut, aipatu duzuna... Utzi dituzu, Hor... Bai, bueno. Aipatu duzuna dela lehenengo pausoa. Ze, karo, esaten baldin baduzu, ez zara joaten gimnasiora, behin ere, eta esaten duzu joango naiz, 3 astean. Karo, agian lehenengo, deskubritu behar duzu zenolako harreman daukazun kirolarekin, ez? Edo ongi, edo sasuntxu, ongi jatearekin, zer da ongi jatea? Bueno, hori Mierdarik ez jatea, baina agian jaten duzu pilo bat, osea... Subjetiboa da, bai, hori ere. Bai, orduan, zenolako harremana daukazu, lehenik eta bain janariarekin. Eta hortik aurrera ja, jarriko dituzu, mailak. Berdinak kirolarekin. Baina nik uste dut, lehenago egon behar duzula, osea, autokonstientzia pixka bat, ez? Bat ere ibili gabe, eta derrepente zure esan duzuna, 3 aldiz gimnasiora joaten aste baldin bazara, gustatze zaizularik horrek arriskoa dauka 3 aste aguantatzeko, gehiago ez? Asko, iruditzen. Asko, esateko modua da. Baina zalantzari eta janariarekin berdin, edo alkohol berdin zaizerkin, baina egin behar da ez? Horrelako gerturatze bat, edo... Irakurrirun, uste dut, urtarriaren 14 zela, amore ematen dutenen eguna, edo amore emateko eguna. Egin zutela horrela ikerketa bat mugikorreko kirolaren jarraipenaren aplikazioek, egutegien aplikazioek, eta bueno, horrelako aplikazio guztiek egin zutela horrelako nolabaiteko jarraipena, eta esaten zutela, urtarriaren 14ean jendeak aplikazio horiek erabiltzeari utzi egiten diola. Bai, eta orduan, ez dakit ez, zenbat pauso ematen dituzu egunean, egunero joaten zela jendea aplikazio horretan sartzen dena, eta urtarriaren 14erako, batean, jendeak ez dituela aplikazioak erabiltzen, eta orduan izena jarri zieten, amore ematearen eguna. Ja, baina eske, guztia hain da azkarra, hain bapateko izan behar du ez, 15 egunean ere guztien ditugu gauzak, ez dakit. Nik esate baterako, aurten gorako daukat kirolarekin loturiko helburu bat dela, maiatzaren 19 egingo dira Aralarko 14 orduak. Bai. Tolosatik abiatu, eta 70 kilometroko mendi martxa bat izaten da. Bai. Eta kuadrilako batekin, opare batekin erdi hitz egin dugu, eta helburu bezala hori jarri dugu. Badaukagu, egia esan, mendian eta ibiltzeko ohitura, ez sekulako ordu pila sartzeko, baina, bueno, oinarritxo bat badaukagu, eta hasi gara, asteburutan eta ordu gehiago ibiltzen. Baina, garbi daukadana da, niretzako ere bidea dela garrantzitsua, esan nahi dut. Zalantzari gabe. Nire helburua da, aitzeki honetan, mendi ezberdinak ezagutu, leku ezberdinak ezagutu, leku ezberdinako ibilbideak ezagutu. Gero iristen dela maiatza, eta ikusten dudala nire burua ez dagoela hori egiteko, ez dut egingo, eta ez zaite zer ere gertatuko, baina urtarrilaren batean helburu bat jarri, eta urtarrilaren 14erako amore emateko egun hori izendatzeak, eske islatzen du zer garen, garbi esan da. Lutxagabe gutxak. Ez du, ezertarako balio. Bai, eta gero nik uste dut horrek ere eragin negatiboa izango duela, ez? Bai, gure buruarengan jartzen diogun presio horretan, eta baita hurrengo erronkei begira, ez antzekotasunak somatzen ditugunean, hori izango dugulako, ez dugulako hausnarketa hori lehenago egin, ez? Eta ikusi benetan ze balioan jarri zer den pixua duena. Adibez, nik uste dut aipatu nuela, baina, de hecho, erronketako bat bete nuen urtea baino lehen, bukatu baino lehen. Hau ez dugu komentatu. Bai, eta izan zen Maialen Teiabide desvirtualizatu. Erronka errexazen alare,
Bueno, baina ez nuen pentsatua horrela desvirtualizatzea. Ez elkartu ginen kalean, hola, gurutzatu ginen, geratu ginen biak hola begiratzen, elkarri begiratzen, eta, aiba! Zure beste erronketako bat Irune bazen, astean behin bideo bat igotzea, ez? YouTubera. Edo, bai. Eta zer moduz da hori? Oso ongi egia esan, probestuta benduan astebururo bideo bat igotzen nuela, asteburuan azkenen izan zirela aste hartetan, baina astero bideo bat igotzen nuela, berriz bueltatu zitzaidan, grabatzearen eta editatzearekin ze ongi pasatzen dudan oroitzapen hori. Eta orduan nago oso pozik, gainera jarri duan ez erronka bezala, eta hori da nire erronka bakarra ez, sareko eduki sorkuntzari begira, eta ez da nola nahikoa, ze astero edukia sortu behar duzu, baina gustora nago, ongi pasatzen dut, eta ez zait kostatzen. Osea, kostatzen zait pixkat jartza, baina bin jarrita da, como... Baina hori ere bada bideaz gozatzea, ez? Esan duzu, grabatzen eta editatzen gozatzen du, azkenean, helburua da, azken emaitza hori bideo bada, baina bideo egiteaz beraz gozatzen duzu, ez duzu gozatzen bakarrik azken produktuarekin? Ez. De hecho, hori izango balitz maitza ez denuke batera gozatuko, osea, ez dut horregatik egiten. Orduan... Ez dut zure buru, Ez. Bueno, entzulek YouTubeen arkakusoa RKKUSO jartzen baldin badute, hor topatuko dute nire kanala, pixkat spam moment, baina, bueno, oso ongi pasatzen dut, grabatzen baino editatzen, ze sartzen badira eta bideoren bat, azkeneko bideoren bat ikusten badute, ikusiko dute asko gustatzen zaidala, klip motzak egitea. Orduan horrek ere ematen dio bai freskotasuna, baina ere nahiko barregarria egitea. Eta oso ongi pasatzen. Ari zarelako, erronka, eta ari zarelako, lehen aipatzen genuena, editatzearekin harremana hobetzen, adibidez, zure hobi honekin harremana hobetzen, eta pozgarria da, zuk esaten zenuen bezala, ez dela urtea amaitutakoan ea zen, zenbat bideo ego dituzun ala ez, baizik eta bidean zertan aritu zaren, zenbat ikasi duzun, eta guk zenbat gozatu dugun zure bideoak ikusten. Mil esker, zengatik. Ez gaur pijama kendu dezu, eta gaur ja serioago jarri gara, eta klaro. Gaur joan gara pixkat. Gorkak dio txatean bere erronka, nire erronka da kulturzast lan egitea. Gorka, zu ja, lehen urtean ere betetzen, kulturzasten erronka lan asko egiten duzu zu ja hor. Bai, kulturzastekin, Jesus, buru belarri aritzen da, eta Euskal Herriko, kultura egitaraua laua izetara zabaltzen, beraz. Gorka, pentsatu beste erronka bat, hori betean zuia da, eta urtarriaren 16 da. Asko falta da urtea amaitzeko. Eta ez da erresa, horrelako proiektu bat kudeatzea eta egunerokotasunean eramatea. Zalantzari gabe. Leku askotara iritsi behar da. Ez da erresa agur esatea. Bueno, bihar bultatzeko baldin bada, hemen ez gara. Amore ematearen egunean bezala jarriko. Ez, gainera gaur kroketen nazioarteko eguna da, eta kroketa jatera joan. Kroketa jatera joan behar dugu beraz, entzule, bihar hemen egongo gara, egunero bezala, 10 eta 5 naiz irratian, musikaz blai egongo den saio bat egiteko zuekin. Bihar arte! Keep calm and bigarren kafea.